No obstante, estamos en condiciones de recuperar paulatinamente parcelas de normalidad en la atención no COVID. Oinarri horiek kontutan hartuta, honako hauek dira Osakidetzak datozen asteotan izango dituen ardatz nagusiak. Profesional sanitarioen eta soziosanitarioen segurtasuna indartzen jarraitzea, lehen mailako arreta eta osasun zentroak indartzea, detekzio goiztiarra egiteko eta kontaktuen jarraipena egiteko osasun publikoarekin koordinatuta, azterketa epidemiologikoetan parte hartzen jarraitzea, intzidentziaren garapenari buruzko informazioa lortzeko, eta euskal osasun sistemak pandemiari ematen dion erantzunaren ebaluazioa egitea, gure osasun sistema hobetzen jarraitzeko. Balantze sanitario eta soziosanitario horrek etorkizunean pentsatzeko eta lehentasunak finkatzeko aukera ematen digu.